Opa, bideo honetan, Zoomen aurkitu daitezken funtzio interesgarri batzuk ikusiko ditugu. Zoom erabili duzutenok oso tresna potentia dela somatuko zenuten. Egia esan, beste de bideokonferentzia soluzio batzuen gainetik kokatzen da, eta aukera desente ematen digun plataforma bihurtu daiteke. Jarraixan, erabilera erraztuko diguten edota saio dinamikoagoak lortzen lagunduko dizkiguten zenbait truko ikusiko ditugu. Venga, goezen aurrera. A ber, zer ikusiko orduan, jarraixan, zer ikusiko dago. Teklatuaren laguntzarekin, audizio kontrolatzen, zerren likegoa adibidez. Nire audizioa gaitu, bakarrik berba egin behar dudanean, desmuteatzeko funtzioa. Demagon dauketela muteote nire mikrofonoa eta tekla basakatuta, desmuteatu ditzen dut, berba egin bioten momentu horretan bakarrik. Bastante, interesgarri da funtzioa. Gero, denak itzilerazi, formazioa baten herrizan, horbaitek mikrofona zabalik utzi badau, pentsau, zazela formazioa baten muten, 40 pertsonakin, eta ikusten zuela, 40 hortatik batek mikrofona zabalik dokola eta zagata hortik sartzen dabiela. Egon biharren esaten, partaidei begiratu haber mikrofonoa muteaute dagotzuen, desmuteatu, eta holan, eta asko batzutan igual, ez dagoela kasu ikitzen, izenek ere bai, beste katsu baten, adi ez egotia pertsona hori, zukin aldozuna da, teklatuarekin, danak mututu, danak izelarazi, eta horrekin konpondutzen duzu, a tomar porri hau. Bale, segizau, beste aukera batzuk ikusiko, zelan gaitu itzen dien tekla lasterbideak, konfigurazioa sartuko gare. Gero partekatze aukerak, bigarren kamera bat partekatu, ikusiko zertako balizoko dauen, eta zure irudia eta aurkezpenatzeko pantailan moruan. Hemen ikusten da, moruan. Hemen ikusten da aurkezpena eta gu hemen egongo ginateke berbetan. Bale, goiezen aurrera, orduan, zuzenien erakutsiko txuet zelan itzen dan lehoko trukua. Bale, ni izilarazi. Bale, ikusten dozu hemen, ni hauketela muteauta, nire mikrofonoa. Orduan, ipinokot hemen nire bideoak zuek ikusteko, eta ikusiko zue zelan nik utxune barra sakatu itxen duten nien, zelan desmuteo itxen dan. Ikusten zue, eta hemen zaten dau, temporali unmutez. Eta kendu itxen duten nien, berriz, ikusten duzue, nik zozer zen bihorten nien, hau sakatu itxen dut, eta aizu, hau esati gure got. Sakatu, eta kendu, eta jazta. Eta holan, betik, zuk dakitzu, betik ikusela muteut. Ez askotan, ahaztu itzen jako, desmuteu itzen gau, eta gero izten gabor, eta hau nik bastante gainea formazio zabalan dakotanan, nahiko interesgarri dela ikusten dut. Bale, a ber, zer gehiago, danak muteatu. Esan dute moruen, pentseixue, gazela hemen ni formazioa temuten, ez dakizen bat parteekin, hemen daukagu adibidez, nik prestatu dute demo honetarako, 3 konexio, 3 partaide. Iker, Manu eta Naiara. Demagoen da zela hemen beste 40 bat, eta horietatik batek daukola mikrofonoa desmuteaute. Bale, orduan, jongo gare, Ikerren ordenagailura, nik hemen dauke prestatuta Ikerren ordenagailua, nun da Iker, hau ise da Iker, hau izango zan Iker, bale, hau ere ordenagailua izango zan, eta desmuteo itzen dut. Eta uste dut intzenten nala zertik zatean bat zartzen dela, bai. Bale, nire kontroletara jongo naz, eta hemen ikusten dugu, Iker desmuteute dagoela. Baina, pentsaixo, gazela formazioa temuten, eta ez gazi, ez zingare ibili, takiu zein da bien, zein daukon mikrofonua desmuteute. Orduan, nik sakatu itzen duten nien, Alt M tekla, hemen ikusiko, Alt M, M dago hemen. Vale. Ikusi Ikerren mikrofono ze basata jakon. Jazta, mutea binot. Eta pentseixue, danak bai, zabalek eukitzen badabe, goizen bakoitzan ordenagailura, Mikel desmuteatu. Desmuteatu eta desmuteatu. Hone die buleoko ekipoek eta buleoko zagatak sartzen da bitxe. Uste etxungo zula, zeo zer. Bueno,
Orduan, ni hona torten azte ikuste dut danak desmutu dut zela, eta zato, bueno, a ver, danak izilu mesedez. Eta hau sakatu itxoten nien, alt, M, jazta, danak izilera hasi ditut. Perfecto. Hone gauzak, ikusi aldo zue, adibidez, hona etortzen bagare, dau, parte bat, nun guk cable shortcuts hemendik, honek konfigura algauenak. Hemen adibidez, nire daukete pintza, hemen teklan lasterbideak hemendik gaitu itzen die. Nik hemen ikusi aldot, mute audio for everyone except host, host ni izango nintzen, kasu honetan, gaituta dauketela. Hau gaitu inbida, defektuz estatorre gaituta. Orduen, norberak bere ordenagailuan, lan inbida benien, ona etorten bada, hau eukatu itzen dago, eta jau martxan jarriko luke, bale? Hemen ikuste duzu da zela, beste hainbat aukera. Niri guztiziak ez dituzte aztertu, baina, bueno, ikusten duzu, batzuk izaten die, oso, itzen da bena azkenien da, askartu. Akzinok askartu itzen ditu. Hau eki kontutan, dala ordenagailu honetako Zoom aplikazioen konfigurazioa. Hau da, Zoom Meetingseko, hemen ikusi aldoen, bueno, ikustu oso, hau dala nik dauketen aplikazioa, bale? Orduan, nire ordenagailuko konfigurazioa itzen dut hemendik, bale? Zer esan gure da honek, sartzen mana zela beste erabiltzaile batekin, kontutan eki emunen da zela lau erabiltzaile desberdin, beste erabiltzaile batekin sartzen manaz, ordenadore honetara, ja, esarpen hau ja sartute egongo dela, bale? Eta sartzen banaz, untzen abilen erabiltzailearekin beste ordenagailu baten, ordenagailu horretan esarpen hau berrez esatakatu bikot, ze bere ordenagailu beste ordenagailuen ez da egongo. Urretzen da pixka bat, landoin hau. Bale, hemen daukotxue. Nik hau gaituta dauketenez, nik alt M sakatzerakoan lortu dut beste guztizak izilaraztia. Eta da, apur bat, tekladatuaren erabilpenaren, trukotxuak erakustia gure nebenak, eta unjungo gare, beste zatira, izango zala, hause. A ber, nandoketen, hause. Partekatze aukerak. Bale, bigarren kamera partekatu, eta zuri irudia eta aurkezpenatzeko pantaila moduan. Bale. Bigarren kamera partekatu. Hau zertako balixo hau. Adibidez, areto baten zuizlari moduan dote masa, eta beste bat apuratu urrun hau, beste izlari batek, zuk berak hilegitzu bai, arbela baten edo beste proiektzio baten aurrian, azalpenak ematea gure gozu, soluzio honek inimutu dutzu aukeria, bai zu jarritza zazenien eta bai zu ero beste bat, beste leku baten areto berdinean, edo gela berdinean, beste leku baten edo beste posizio baten ikusarazi gure gozu, bi kamara martzen egin legitzu. Bitxe bateaz, lehenko bata eta gero bestia, bale? Soluzio honekin nik saioa dinamikoagoa esatea lortu dezakegula. Orduan, horretarako, goiezen horretara, ikusten zelan itzen da nago. Bale, ideia izango zan hau. Islari bat egongo zan bere webkamakin hemen, eraman gaitzak dako webkamakin, bere kuroso beste webkamat, eta ordenagailu honetara dau konekta eta USB bitartez beste bigarren webcam bat. Eta, hor da, bigarren islari bat, arbel baten, zeu zer idazten, ero proiektzio baten, ero zeu zer izen. Orduan, niri interesadutzen jaten momentuan, nik izten dutzet, honei, hau funtzionetan, eta ipintzen dut funtzionetan hause. Eta ikusiko zan, hau bigarrenoko islarisa. Bale, hau zelan itzen da. Bale, goezen berriz honetara. Bale, euki kontutan, ni nagoela meoko lehengoko bilera gelan. Orduan, dauket nire eramangarrizan kamera eta atxera dauket bigarren webkamera. Dau apuntetan nire eskerrien dauketen arbelara eta ikusiko zelan funtzionetan dauen. Orduan,
hau martxan jarteko, zela ditzen da. Vale. A ver, goizen. Epa, hemen dago. Vale. Zelan funtzionetan dagoenek. Vale. Share screen emuten gau. Eta hemen, pantalla partekatzeko gunera torte jako. Eta hemen, kusi da zela zelan da zen iru airlights. Basic da betik irabilizeten dana, normalien. Advanced, honetara torte magare, dauzkau hemen hainbat aukera. Eta hau aukeratu txema hau, content from second camera, hona torte magare, share txema gau, ja zuzenien, juten da, nire atzien dauen kamara, eta hemen ikusten zuen, nire eskarrien zauen arbela. Orduan, nemagun, etorten dala honen beste bat, eta azten da, azalpenak emuten, eta bueno, ja daukau, bi esenatoki, bi kamaraki, zeo zer dinamikoa bat, goza dinamikoa bat itxi lortu hau. Vale, hau izango zan, ideia. Vale, partekatzeri urtsiko, eta salduko txuia azkenengoko trukua. Zuri irudia eta aurkezpenatzeko pantalla moduen ikuserazi. Vale. Orduan, hau zelan itzen da. Vale, nik itxoetena da berriz partekatu itzen dut, eta advanced pestaina honetan, esaten dut PowerPoint as virtual background. Osea, aurkezpena atxeko palan moduan ipini. Hau aukeratu itzen dut, share itzen dut, eta emuten usten aukeria da, esaten dut, bale, baina nun dago arkezpen hori. Nik esan bizitzet, nun dauen arkezpen hori. Bale, nik ustot hemen nik zozer prestatuta nukela, bale, hemen, ez dagetz, edo zen gauza ipiniko etxe, bale, edo zen arkezpen. Eta jazta, horra erketanaz, ikusten dozue. Partaideak ikusiko zaibien aurkezpen hau, eta ni irudizan, nire irudiza aurkezpenaren aurretik. Bale, eta hemen emutu uste aukeria, gauzak aurrea juteko. Bale, goizen ikusten zelan ikusiko zain beste partaideak. Goizen adibidez, Vale. Partaide batek zelan ikusiko hauen, beste partaide batek ikusiko zabien holaxe, eta bestiak holaxe. Vale. Hau da. Naiarak holan ikusiko dauke, Ikerrek holan ikusiko dauke, ni hemen egongo nintzen, eta bueno, eta horri egongo zau aurkezpena. Eta Manuk holan ikusiko zauen. Bueno, eta hauxe da apur bat, erakuste gure nebena, bideo honetan, eta este barek, espero te gustatu izena.